Iruñeko udalak eta biak bat elkarteak hitzarmen bat sinatu dute animaliez lagundutako terapia jarduerak egiteko, genero indarkeriako egoerak bizi dituzten 6 eta 16 urte bitarteko adingabeekin. 17 lanpostu aurrikusten dituen oposizioa deitu du Nafarroko gobernuak. Segurtasuneko eta larrialdietako 125 langilek parte hartu dute aire istripu baten simulakroan Noaingo aireportutik hurbil. Estatuko gobernu zentralak 50 milioi bideratuko ditu Nafarroko zenbait azpiegitura lanetarako. Iruñako epailaren aurkako salaketa artxibatu egin dute. 12 bertsolarik kantatuko dute Barañaingo gaztetxean. 8:30 hasita aurretik ordu erdi lehenago merendua izanen da. Iruñeko udalak haurretan erabeak laguntzeko ezarrita dituen ildoen barruan txertatuko du animaliez lagundutako terapia programa bat. Genero indarkeriako egoerak jasan dituzten 6 eta 16 urte bitarteko adingabei zuzendua. Horren karietara lankidetza hitzarmen bat sinatu du udalak biak bat elkartearekin, zeina harta hori emateko pres agertu baita. Gizarte ekintzako zinegozio ordezkaria Edurne Ginok biak bat elkarteko lehendakari Itziar Azpirozek eta Nafarroko Kutxa Fundazioko gizarte ekintzako alorreko arduradun Genma Botinek aurkeztu dute 2018an garatuko den hitzarmena. Xede izango duena, familia esparruan genero indarkeria pairatu duten adingaben egoera hobetzea arlo fisikoan, emozionalean, sozialean zein kognitiboan. Entitate biek ondo dakite zer beharrezkoa den biztanle sektore horretan esku hartzea, beti ere lan terapeutikoa egite aldera, eragindako kalteak arintzeko, ez ezik beren garapen personala sustatzeko ere. Animaliez lagundutako programa terapeutikoa Nafarroko Kutxa Fundazioa finantzatzen du unionetan, eta beraz jarduera horrek ez dakar gastu ekonomikorik udalarentzat. Udalak biak baten esku utziko du udalareto bat animaliez lagundutako esku hartze terapeutikoak egiteko egokia. Horrez gain, haurretan erabendako arreta lantaldeko teknikariek terapia saiotan parte hartuko duten adingabeak hautatuko dituzte. Jada lantaldearekin lanian direnen artetik. Horretarako jarduera hoietan parte hartzeko eskaeraren datari erreparatuko diote, eta beharrezkoa izango da adingaben legezko arduradunek baimen bat sinatzea aurrez. Biak bat elkartea bere aldetik jarduera programatu antolatu eta garatzearen arduradun bakarra izango da. Terapia saioak 2018an egingo dira 6 edo 8 adingaberekin guztira. Adingabe bakoitzarekin 16 saio egingo dira, bakarkako 12 eta beste 4 ama eta seme edo alaba elkarrekin. Saioak astean behin izango dira, ordubete iraungo dute eta saioa amaitzerakoan galdetegi bat egingo da. Halaber, adingabearen egoeraren inguruko hasierako ebaluazio egingo da, eta beste ebaluazio bat saio zikloa amaitzean. Biak bat elkartearen helburuetako bada honako hauen eskubideak sustatzea, haurrak desgaitasun fisiko, psikiko edo sensorialen bat duten helduak, gizarte bazterketa pairatzeko arriskuan dauden personak, gazteak eta genero indarkeriaren biktima diren emakume eta adingabeak. Haur eta familiei laguntzeko programek hoietan jarduten da, xede dute baitere biztanle sektore hoienganako tratu ona bermatzea. Berariazko esku hartze sozial egiten duten haurren arrisku edo babes gabetasun egoerak prebenitu eta murrizteko eta horretarako beren familia esparruan genero indarkeriako egoerak bizi dituzten adingabei ematen diete harta eta baita ere eragindako kalte emozionalak konpontzeko tratamendu jarduketak egiten dituzte. Hamazazpi lanpostu aurrikusten dituen oposizioa deitu du Nafarroko gobernuak. Foruzain izateko aukere eskaini nahi du oraingonetan. Lanpostoiek ze mailakoak izanen dira eta iazko 37 postuekin batera dator. Prozesu horretan parte hartu nahi dutenek maiatzaren 17tik ekainaren 15 izanen dute aukera izen emateko.
Frogak urrian hastekoak dira eta fisikoak, psikoteknikoak eta jakintza teorikoaren ingurukoak izanen dira. Nafarroko gobernuko babes zibileko eta larrieldetako kideek AENako langilekin hainbat poliziatako agentekin eta voluntarioekin batera aire istripu baten simulakroan parte hartu dute Noain Eskirozko industri poligonoan. 125 personaren parte hartzearekin AENako simulakro planaren barnean antolatutako ekintza honetan Iruñeko aireportuko larrialdi plana eta Nafarroko larrialdietako lurralde plana abiarazi dira. Nafarroko gobernuak aireporturaino mobilizatu ditu Foruzaingoko zein Noaingo udaltzaingoko patrullak, suhiltzaileak, Guardia Zibila, Polizi Nazionala, Bizi Euskarri aurreratuko 3 anbulantzia, Oinarrizko Bizi Euskarriko 4 anbulantzia, ospitalez kanpoko larrialdi zerbitzuko naiz inguruko osasun zentroetako profesionalak, psikologoak, babes zibileko langileak eta Gurutze Gorriko eta Diako voluntarioak. Gainera ezbeharraren lekuan aginte postu aurreratua eta medikuntza arretarako postu aurreratua finkatu dira. Lehendakaritza Funtzio Publiko Barne eta Justiziako kontseilaria Mari Jose Beaumont aginte postu aurreratuan izan da. Barneko zuzendari nagusia Agustin Gastamintzarekin, babes zibileko zuzendari Isabel Anautekin eta aireportuaren arduradunekin batera. Bertzetik aginte postu nagusia SOS Navarraren larrialdietako kudeaketa zentroan fikatu da Nafarroko suhiltzaileen Foruzaingoaren ospitalez kanpoko larrialdi zerbitzuaren eta SOS Navarraren arduradunen presentziarekin. Era berean aireportuan bertako zuzendariaren gidaritzapean krisi kabinetea eratu da eta senide naiz zauritu gabekoentzako aretoak prestatu dira. UPNeko erizaintza eskolako Gurutze Gorriko eta Diako langilek figurante gisa parte hartu dute. Simulakroa 2. larrialdi mailakoa, Noaingo aireportutik irten eta Madrilera bidean doan aireontzi baten nahitaezko lurreratzea ardatz hartuta eginda Noain Eskirozko industri poligonoko Z kalean. Maniobra hori motorrean gertaturiko kontrol galera batek eragindakoa baliz bezala. Balizko talkaren ondorioz fuselaje hautsi, erregaia isuri eta aireontziak su hartu du. Datu personalei dagokionez hauxe izan da simulakroaren balantzea. Aireontziko 6 persona hilda, 5 bidaiari eta tripulazioko kide bat. Nahita ez, hiltzorian dauden 3 zauritu, egoera desegonkorrean dauden 10 zauritu larri, egonkor dauden 11 zauritu larri, 9 bidaiari eta tripulazioko 2 kide eta 3 zaurituarin. Simulakroaren helburua balizko aire istripu bati eman beharreko erantzunarekin zerikusia duten erakunde eta atalen arteko koordinazioa probatzea izan da. Baita baliabide materialen zein giza baliabideen jarduna. Aireportuaren naiz esku hartzearekin lotutako beste erakunde batzun larrialdi prozeduretan egin beharreko hobekuntzak eta honelako kasu batean esku hartu beharreko luketen profesionalen prestakuntza ere. Aireportuko kontrol dorreak goizeko 10:30 jaso ditu aireratzeko arazo dituen pilotuaren abisua eta kanpoko aldean nahitaezko lurreratzea egin behar duen pilotuaren abisua. Kontrolatzaileak horren berri eman dio jarraian koordinazio operatiboko zentroari eta honek larrialdi plana aktibatu eta Nafarroko gobernuaren babes zibilari jakinarazi dio. Platena aktibatu eta larrialdi zerbitzu guztia jakinaren gainean jartzeko asmoz. Foruzaingoa eta Guardia Zibila ezbeharra gertatu den lekuraino gerturatu eta istriporen leku zehatza eta aireontziaren egoera jakinarazi dituzte. Ondoren, Foruzaingoko Guardia Zibileko eta Noaingo udaltzaingoko agentek trafikoa erregulatzeari ekin diote ezbeharraren inguruko eremuetan. Nafarroko suhiltzaileen zerbitzuak aireportuko suhiltzaileen laguntzaz sutea itzali ondoren aireontziaren barruan harrapatuta geratu diren personak askatzeari ekin diote eta larrialdietako eta segurtasuneko langilek istripu biktimak artatu eta zauritutakoak ebakuatu dituzte. Zauritutakoak artatu eta garraietzeko jarraitu beharreko lehentasuna finkatu ondoren, psikologoek zauritutakoen naiz hildakoen senideak artatu dituzte aireportuko terminalean.
Estatuko aurrekontu orokorretatik 50 milioi euro bideratuko dira Nafarrora. Batez ere errepide lanak A15ko bidesariaren ordainketarako, Ebro Ur Konfederaziora eta kirol instalazioen lanen finantzaketara joanen dira. 12 milioi euro zehazki AP15ean egun berean joan etorria egiten dutenendako bidesaria ordaintzera bideratuko dira. 10 milioi euro 121 errepide nazionalean errail berria eraikitzeko izanen dira. Beste 10 milioi euro A15ean Matalebreras eta Agreda arteko lotura egiteko. 7 milioi euro Ebroko Ur Konfederazioak egin beharreko zenbait lanetara bideratuko dira. 2 milioi euro Gobernu Zentrala eta Nafarroko Unibertsitatearen artean bultzatuko duten ikerkuntza zentrorako. Inbertsioaren gainerako zatia Nafarroko Kirol Institutoak erabiliko ditu kirol aisialdi instalazioetarako, zehazki, Tutera, Zintruenigo, Milagro eta Buñuelen egingo diren kirol azpiegituretarako. Women's Link elkarteak salaketa jarri zuen Sanferminetako taldeko sexu erasoaren epaian boto partikularra eman zuen magistratuaren kontra. Ricardo González epailaren argudioak aurre iritziz eta genero estereotipoz josita zeudela salatu zuen elkarteak, eta diskriminazio larria eragin zuela. Hori dela eta epaile horren aurkako neurriak eskatu zituen Espainiako botere judizialaren kontseilu nagusiak artxibatu egin du Women's Leagueen salaketa. Epailen gobernu organoak azaldu du ezin duela ofizioz ikerketa hori hasi eta beraz ezin diola erantzun elkartearen eskariari. Bertalde, Nafarroko Justizia Auzitegi Nagusiko presidentea Joaquin Galbek jakinarazi du Gonzálezek jazarpena sentitzen duela. Kritikaren mugak nabarmen gainditu direla gaineratu du Auzitegiko presidenteak. Halaber, nabarmendu du taldeko sexu erasoa epaitutako 3 magistratuek genero indarkeriari buruzko formakuntza jaso zutela eta gaia ezagutzen dutela. Hamabi bersolarik abestuko dute Barañaingo gaztetxean arratsaldeko 8:30 aintzinera, aurretik ordu erdi lehenago merendua izanen dute. Barañaingo kopla txapelketa musikatua izanen da gaur ostiralarekin 12 bersolarirekin, Sahatz Aleman, Jon Arrizibita, Mintxo Astiz, Martin Berrizbeitia, Beñat Astiz, Ibai Carballo, Idoia Granizo, Aizea Beruete, Ekain Alegre, Asier Gamboa, Oian Arizala, Iker Narbona, Luis Mari Larreta, Ander Aramburu, Ane Intxausti eta Oskar Sanz de Acedo hariko dira 8:30. 8:00 ordu erdi balenago erran bezala merendua izanen da. Zeroan lainotxu edo oso lainotxu egongo da, balke zaparrada trumoitzuren bat botatzea, ipar-mendebaldeko haize ahula bizia ibiliko da. Temperatura maksimoetan aldaketarik ez edo gutxi jaitsiko dira. Larun batean egunaren lehenbiziko zatian tarteka behe-lainoak agertuko dira. Egunaren bigarren partean zerua laino gutxikin egongo da, goi laino batzukin. Ipar osagaiko haize ahul bizia ibiliko da, goizaldean eta azken orduetan aldakorra izango da. Temperatura minimoetan aldaketarik ez eta maksimoak gutxi igoko dira. Igandean aldaketan diri gabe amaituko dugu astea, zeruan berriz ere lainoak eta urdinguneak tartekatuz joango dira. Ipar haizea ibiliko da eta termometroak 17-19 gradu ingurura iritsiko dira. Arratsalde gauean izango dugu aldaketa esanguratsuenen bat, ezegonkortzera egingo du eta bero lainoak gehiago garatuko dira. Batez ere hegoaldean eta Pirinioetan, era horretan balitekean hemenka ekaitza jotzea. Iruñeko udalak eta biak bat elkarteak hitzarmen bat sinatu dute animaliez lagundutako terapia jarduerak egiteko, genero indarkeriako egoerak bizi dituzten 6 eta 16 urte bitarteko adingabeekin. 17 lanpostu aurrikusten dituen oposizioa deitu du Nafarroko gobernuak.
Segurtasuneko eta larrialdietako 125 langilek parte hartu dute aire istripu baten simulakroan Noaingo aireportutik hurbil. Estatuko gobernu zentralak 50 milioi bideratuko ditu Nafarroko zenbait azpiegitura lanetarako. Iruñako epailaren aurkako salaketa artxibatu egin dute. 12 bertsolarik kantatuko dute Barañaingo gaztetxean. 8:30 hasita aurretik ordu erdi lehenago merendua izanen da. Gorritxon atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltsoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo.